2025ko kontuen likidazioen ostien, udaletxeek 700.000 euroko remanentia daukola egiaztatu da, eta une honetan ez dau bape zorrik. Datu honek erakusten dabena da, udaletxeen egoera ekonomikue ona dela, eta eguneroko kudeaketan jarritako esfortzu eta arreta emaitzak emoten dabilela. Soberakine, gaztuen jarraipenai, planifikazioai eta daukoguzen baliabideen erabilera arduratzuai esker lortu da. Udaletxeek lehentasunek oso argi daukoz, eta adibidez, azken urtien 1.100.000 euroko inbertsioa handize eindan arren, ez da udaletxeen bideragarritasun ekonomiko zalantzan ipini, eta gainea, hurrengo urtietan aurreikusitxe daukoguzen proiektu barrizei ekiteko moduen gauz. Esan dodan moduen, erremanentie etorkizuneko proiektuek finantzatzeko erabiliko da, beti be improvisau barik, eta beti be herritarren ongizatie, azpiegiturak eta zerbitzu publikoek indartzeko asmoz. Otxandion, lehentasunek zeintzu diezen oso argi daukogu, eta herritarren dirue modu arduratzuen erabiltzen jarraitzeko konpromisuen berrestenga.